bat! Ezinbestekoak dire gure programarako. Arrasto. Gure publikoa? Ez. Bueno, bai, zuek bai, parkatu. Horrela ez dira oso ezinbestekoak. Baina, euren abileziari esker asko gozatzen dugu. Gure publikoa? Bai, Carrillo. Bueno, venga. Ez, bueno, bai. Izan ziteken, Zein den miluzerik onena erakusten digute, gauero. Gure publikoa? Ai, ama! Onenak zu ezaretelako. Eta etxekoak. Zakua eskuratzear daude azken aldian. Guri lehiakidea, gauz, ezan bat azabarura. Orain. Badako, Surtzita Iban. Gloria Maia, estreinaldi zoragarri aurrekuen itoiz baialen gure lehiakide barriak. Zemat puntu, irabazi ditut? Gutxi, Bueno, batzuk bai, lehiak publikoarekin puntu asko. Baina publikoaren maitasun dana bai. Hori bai, zalantzari gabe. Urtziban, ze moduz? Ondo, baguez, 11. saioa, dagoeneko, 2.950 euro, miluze zoragarriak, zaretela erakusten gauero. Urtzi, ze moduz, zein tentzio gaur? Gaur, beti bezala alik eta beren egitea lanak. Bueno, zer diote zure ikasleek? Nere ikasleek, ezer gutxiz harrituta egoten dira behira. Bai, wow, hau zabalik, Klasien euskaltegian egiteko zein da, ez dakit probarik onena, miluzekue? Edozein. Bai, bersio zarrare badaukagu. Bai? Eta orduan edozein. Eta moldatu eta... Zakua banatu behar ezen bitartean. Egon ginen gu Fernando baten. Bai, neurte betetzien, eta handik ibilizien euskaltegiko batzuk, eta imintzioko txartelak azeta. Namaitu gendun danok. Bai, bueno, ez dugu esango namaitu gendun, baina oso ondo. Batzuk bestatzen baina. Baita ere. Bueno, Iban, esan dugu, abokatu momentuz kejabarik. Oraingo zezuntza. Ez galdetu, bestela bilatzen hasiko da. Jarrai bezala horrela. Horri Ongietorri, bikote. Lore eta Maia, bigarren ez miluzen, aurreko saioan ze izan zen gura. 500 euro irabazi, 11 zuzen osatuta, oso ondo. Eta zuek ere zakua puntekin ikutu zen duten. Urrezko baderak bitik bat zuzen erantzun, bestea zuzen erantzutea falta, eta hortxe oraindik zakuak bueltaka jarraiten duela. Zuek pozik? Bai, oso pozik. Egia da denbora gutxian emozio asko bizitzen zuela zuek, Momentuz esan dakoa, bigarren saioa, 500 euro, diruarekin zer egiteko asmoa? Momentuz aurreztu. Aurreztu? 500 euro aurreztu dituzu, Bai. Ea zakua ere aurrezteko moduan zareten? Erosi daiteke igual argazki bat, Ibon Benegasena. Begira, hori da, Julietaren... Horreri ez, horrena ez. Hori falta izan zitzaigun. Gaur akaso bai, animo bikote. Bueno, Itoitz, Maialen ze moduz? Ondo, gogokin. Lehen guzuek zari, Bai. Kontu hauek nola izaten dira, Itoitz? Nork nori, amua bota, paskariren bat egoten da hor tartien edo fariren bat. Ez, beha botazian amua, hor esan, animatzea eta animatzea, eta torre ginen. Oso ondo, Itoitz, nondi izatozu? Ni Usurbildik. Eta, bueno, atleta zara, atletismoan, entrenatzaile bai, realean, zelan ederra. Bai, guztua, azkenen lortuet gustatzen zaidana itia, xike... Hau ere lortzen dugun. Entrenatzailea, zerena, edo nortzuk dakozuz? Gaztiak, denetai 14 urtetik 16 eta gero 8 urtekoak bai. Zederra, Itoitz, begire egongo diedanak? Espero. Bai. Bueno, Maialen aparejadorea zu? Bai. Bai, eta afizioak? Afizioak, kirola guain ikustea gehiago egitea baino, ez daukatelako denbora gehiagi, eta bidaiatzea ere bai, asko gustatzen zait, eta, bueno. Futbolari izan dako? Futbolari izan dakoa, bai, bere garaien, ja, espaldi utzita, baina baita. Atleta jendea, Oso, ondo. Bueno, partidua, lehenguzuarekin. Ongietorri bikote. Mi esker. Eta txalo, joz, Bilboko Urretxidorra Ikastolako lagunak. Tondo. Negitzen etxaten atletismo proba bat ere izan daitekela zakua irabaztea. Ia ba. Salto urruti egin beharra dago, Erne, gaur zakuan, jokoan baititugu 29.950 euro! Wow! Sekulakoa. Zeingo zeunke 29.000 eurogaz? Berriz irabazizkero hori guztia. Pentsatu beharko nuke. Pentsatu beharko genuke. Urtziban, basaudete lekuan, hori lortzeko, horretarako, puntuak pilatzen hasieratik. Arrasto. Gure lehenengo proba eta lehenengo taulako lehenengo arrastoak dio. Etzaio, singularra gustatzen. Bikotea. Lorea Maia. Ka. Itoitz Maialen. Taldea. Ondo dabiz. Lorea Maia, harritutak, erantzun horrekin, Urtziban.
Harriaren beldur da. Begiak. Lore Amaia, Gura izeak. gura izeak. Aupa! Osondo. Pluralean beti lanean. 80 puntu bikote zuentzat. Aspaldi gu egin barik, Bat egin Venga, zaigu bai, bakarra, bat. Ean hori Venga, batzen, Bat, bi eta hiru. Wow, eskerrik asko! Bueno, gura izekin irabazizu. Gura izekin, noski. Badakizu horrek zesera duen, ongo garela... Zerbait txarra, zerbait Une oro. txarra. Lore Amaia, bigarren taulak, dakarren lehenengo arrastoa, hemen eta Txinan aurkituko duzu. Arresia. Itoitz, Maialen, Gaztelua. Urtziban, Jendea. Txinan gehiago. Han gehiago hori da. Alaitu edo tristatu egingo zaitu. Psikologa. Itoitz, Maialen. Musika. Tristatzen bazaitu Urtzi aldatu bat. psikologoz, Antzerkia. Bueno, iturritik ez dator ura soilik. Iturri berba hona da. Ardoa. Ardoa. Oso ona, alaitu edo Itoitz, tristatu. Maialen. Sagardoa. Urtziban. Zurrutean Papera. ari gara. Nola? Papera. Papera. Gehienak berriak dira. Bota zerbait? Artea. Itoitz, Maialen. Aurrak. Urtziban, urbildu gara lehen, Egunkaria? Oso gertu. Pasaiako herritik, omen dator. Notizia. Ah, Albistea oso ondo! gusto da zuek, Batzuk lanak aurrera duta. 60 puntu, bikote. Lore Amaia. Itoitz, Maialen, hirugarren taula eta lehenengo arrastoak dio. Jatorri adina aldaera dauzkat. Pertsona. Urtziban, Ardoa. Lore Amaia. Hizkuntza. Polita. Kuadrilan 12 lagun inguru gara. Ona da arrastoa. Arrautzak. Dozena, ondo. Urtziban, Hilabeteak. Lore Amaia. Paso. Askok ez dute konfiantzarik nigan. Itoitz, Maialen. Politikoak. Epa... Urtziban urbildu gara. Lehen. Urtea? Horoskopoa. Horoskopoa. Bale! Hori bai. Kontzertu guztiak zuek asmagutua, Lore Amaia, beste 80 puntu zuentzat. Oso ondo, lapurronak, Lore eta Bai, Amaia, oso bai. ondo. Lore eta Amaia, zodiako koste ikur zarete, zuek? Ni Eskorpio. Eta zu? Aries. Banekien. Hori esatea oso ondo geratzen da beti. Banekien! Puntua behar ditugula ere badakit. Urtzi ban. Hasiko zarete imintzioka? Bai. Ia ba. Lore Amaia beste aldean zuek. Restenok ere, denbora. Itxatu ondo, Hasi lanean. Zezena. Bizerra. Akerra. Bero. Hauntza. Bale. Oso ondo. Oso ondo urtzi, Margolaria. Margosten. Paleta. Eta zer? Pintura. Margoa. Tempera. Bero. Olea. Akuarela. Bai. Oso ondo. Gazti bat. Erlea. Bai? Erlauntza. Ez? Erregina. Erlezaina. Eta Erlea erlea. eta erlezan. Ba, Oso ondo! Oso ondo, Bai, zetarteka erleak handiak ere izaten dira, eta... Gure, Ibantxo. Oso ondo. erlea dantza. Ibani bakarrik meritu ez, urtzi oso ondo, Baita ere, baita ere. Ondo, daneskak asmatzen zerrezanik Denak ondo, denak ondo. 60 puntu hau pasu. Bai. Baina hauntza oso ondo. Bai, Hauntze oso ondo. zerilatxo eta guzti. Lore Amaia, zuek Piztiz eta Aries izan da. Eskorpio. Ah, banekien. Hartu lekua mesedez. Ituitz Maialen beste aldean zuek. Eta guazen puntua banatzera, denbora. Hasi nahi duzuena.
Guau. Zugea. Bai. Zerua. Boa, zoragarri, 50 segundo. Ia, bien artean egitekoa. Sukaldaria. Eta, Bero. bat sukaldaria. Sukaldaria eta Ba, zehaztu beharra, Eta, pintxea esan du. Bai, Laguntzailea, laguntzailea. pintxea ondo dago. Eta? Sukaldaria eta laguntzailea. Venga, bai. Sukaldari burua. Burua, barkatu. Antxontelleria. Sukaldari buru. Sukaldari burua ez da sukaldaria. Ja. Sukaldari burua da. Gatu. Ondo. Eta ez horregatik. 60, oso ondo. Merezita, Ondo. Merezita, Bai. Mi egitearret. Itoiz maiale baina ondo aritu zarete, Bai. Asmatzen bai. Inintziok egiten, A ber, ikusi. bi atleta ditugu hemen. A ber. Aprobetxa ditagun. Hasi lanean zuek ere. Hartu lekua, Urtziban bestaldean. Puntu beharrean dauden bi taldeak oraintxe, Denbora. Hasi. Idazlea. Liburua. Boligrafoa. Lumba. Arkatza, oso ondo. Eltxetxua. Zoragarri. Bai. Oso ondo? Nortzu dira? Eta, Olentzero eta Mari Domingi. Ez? Olentzero txikia, ipotxak. Ipotxak. Vale. Eta Edurne zuri. Vale! Oso ondo! Tarteka jarri beharko dugu ipotxak eta Batman. Bai, Edo ez horrelako da, zeo zer, kontrastea, ja, bestela batekin beste etortzen da. despistatzeko. Ze malizia, segulakoa da. Bueno, aler ikusten zan, Maialen Edurne zuri zana, ikusten zan. 60 puntu bitalden Zoragarri. Oso ondo! Imintzioka dantzan egin eta gero, eroglifikoak orain eta buru estutzeko unea. Urtziban, erakutsi nola egiten den hau? Bai. Lehenengo eroglifikoa denbora. Udan bizitatu ditut. Mi, Ez, mi. mi, do, re, mi, fa. Mida. Bueno, mira. Mi pidak. Mi pi... Mi. Deak, mi piramideak. Vale, Ah. bai. Eta saldo egingo dugu eta adi entzun beharko didazue, hemetik aurrera ikusiko dugulako hau askotan. Mi nota piradoa. Piramideak. Oso Bertu ondo. dugu, Bilbo? Bai. Bajo txalo orduan. Bai. Bai ez egiten ziren buruarekin. Entzun horrela. Bale, ados. Vale. Pirami. Orduen, ara, ona, Kontuz, kontuz. Hemetik aurrera. Oso ondo. Eroglio kursile baten egonda. Nola ba? Urtziban. Kursile baten egonda azte buruan, esan diotelako guztiak asmatze ditu. Errazegiakote diren edo. Bai, kinkalarrian dau. Orduen. Ernezuek. Vale, bigarren eroglifikoa denpora. Aitonarena izugarria da. Arrain... Bai, Arrain Bai. sopa. vale. Oso ondo. Arra, ikusten genuen, hiletran. Arra, in, zo, bat, eta pa. Musua, umeen izkeran, zeon arrain zopi, mesedez. Lodi-lodia, tropiezoekin. Lodi-lodia, tropiezoekin, Aitona gorrela egiten du. Egun puntu, bikan! Oso ona, Marroi. Ba! Marroi. Zuek aritzen darete, sukaldean eta? Lore Maia? Ez. Ez, Ni ez. Banekien. Broma. Eneu bez, bai izan bai. Ja. Arrain zopon bat. Hortan Bai. asmatzen dugu. Ondo. Neskak, lehenengo eroglifikoa, denpora. Etzaizkit bat ere erosoak egiten, Dali, bale? bidali, Ez? dali hori... Zer dali? Aingerua. Sandaliak. Vale. Bale. Bat baino gehiago ikusten genuen, dalia zen, baina sandali. Ikusten genuen, sandaliak. Oso ondo. Ez daiteke sandalien santua, bera? Zu. Bitu? Eta urradurena, eta nizelak. Bitu? Bai. Ondo. Bigarren eroglifikoa, denpora. Hango ura da nire. Lanak. Lagunak. Laguna. Laguna, oso ondo. La musika nota, eta azken aldean ikusten ari garen gu gara, sodioaren ikurrana, la gu na. Oso ondo. Gu gara eta zuek zarete artista hutsak. 100 puntu zuentzat! Oso ondo! Eroglio berriz ere urduri. Bai, Kursilloa ikastaroa egin dut eta ale ere. barriro joan behar. Baina asko gustatzen zaio arai freskoa.
Miluzera iritsi berria diren lehiakideak, eta... Itaitz Maialen gure aragi freskoa zarete. Ze ondo. Lehenengo hieroglifikoa zuentzat, denpora. Ez dira nahikoak dauzkagun... Ze ikusten da? Baliabideak. Oso ondo. Ba, bai. Oso ondo. Aragi fresku balina. Balea eta i aldatuta, egaitxik, balia. Bi eta deak. Baliabideak. Oso ondo. Vale. Aragi freskoak ere badakiela lan egiten, Oso ondo. Itaitz Maialen, bigarren hieroglifikoa denpora. Gonbidatu egin gaitu. Tana... Ta badarantzunaren zati. Tana... Ta zer gehiago. Nabe bai, tartien? Tari... Ari be bai. Ta? Tari... Matematikak? Ta, ikurra. Sodioa, na noski, baina taberna. Taberna eta ariak. Berraketa hori behar genuen. Taberna, ariak. Baina berriketa, bat asmatu dugu. 50 puntu bikote. Haupa. Eta berriketa gehiago jarraian gure zazpikietan, gaurkoa irantzu zaldua bidali digu Bizkaiko Foru Aldundiak trafiko sentsibilizazio kanpaina bat edo egin du. Bakizu joera handia dagoela, ezta? Eta gu ere tarteka aritu izan gara, mugikorra, gidatzen ari garen bitartean, eta bar. Kanpaina horrek euskaraz dio, letra xeak, letra larriak, eta esaten duzu, eta sentsibilizazioa non dago. Gazteleraz dio, letra xeak ondorio larriak. Horrekin sentsibilizazio lana hobeto egiten delako, ezta? Orduan, asmoa ona da, hobetu hori eta eskerrik asko irantzuri bidaltzeagatik, noski. Oso ondo. Kantu xeak orain eta ahots larriak. Presauzie. Konoa, Vale. Wow. Entzutena, vale. Animo! Venga. Ni luzeko esku, Atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Haupa, ondo! Bai. Ondo! Urretxindorrak bazen talde bat, ezta? Ez da, hauena ez da, bintzat. Urretxindorra bazen talde bat. Bai. Igual behar du, iruki bat edo. Ekarriko dugu. Ni luzeko esku, Horre konponduko. Lankideok aldu zuenean triangelu bat ekarri orduan. Vale, oso ondo. Eta orain triangelurik ez, esaldiak baizik. Urtziban, hauxe zuen, alemizikoa. Kontuz, zuri buruz diotenarekin. Aurrera. Nola jarraitzen du kantuak? Eundaka ilargi betek, 104 ilargi betek, 200 ilargi betek, edo 11 ilargi betek. 104. 104 ilargi betek, hainbeste. Amaia eta Kristina, bueno, Xabi Solano entzuten gendun, baina... Ba. Ondo, hasi gara, R-ak ere agertuta. Bigarrena. Non dago aterata argazkia Italian, Espainian, Kroazian edo Frantzian? Italia. Ez. Kroazian. Kroazian? Opa. Bai, Amaia, bertan izan zara edo? Bueno, ez dakit hor justo, baina bai. Heber, plazan. Ez. Oso ondo. Aurrera? Zenbat aur jaio ziren 2022an, EAN, 8.626, 13.626, 16.626, edo 20.626. Amairu. Amairu? Opa. Denak zenbatuta, Zondo. Bueno, zuek kupoa zuena eginda, ezta? Urtzi, zuek bikizek. Bai, bikiak. Iban bakarrazuk? Bi. Bi. Oso ondo. Ze ondo. Media zuenak eta guri ekazia, ondo. Bai. Ondo. Berdinketa. Esaldian, berdinketa oraindik. Bai, Ba, aurrera ingo dugu. Nola esaten zaio ezkutalekuari, ermuan, eskulua, zulua, zurkulua edo ezikuslekua? Zurkulua. Zurkulua? Bai. Oso ondo, Kontuz, zuri buruz diotenarekin. Atxotitza da, hemen ezkutatuta daukaguna. Eta aurrera ingo dugu noski. Bai, aurrera.
Ze urtetan egin zuen pertsona batek lehen aldiz bidaia espaziora 1971an, 1971an, 1981an edo 81an. 61 61an? Gagarin izan zan? Buruz nabil. Gagarin, bai. 69 Armstrong ilargira, baina... Oso ondo, eta honekin? Argitu da zerbait? Bai, zerbait bai, baina... Nahikoa ez. Aurrera. Norena da kantua entzun. Arimak, berritxarrak, eraul edo etxekalte. Eraul. Eraul? Ez... Etxekalte. Etxekalte? Hori bai. Ez ondo. U batzuk zuentzat, eta askatzeko aukera ere bai. Horeta Maia, saiatu nahi duzue? Ez. Urtzi Iban, zuekin aurrera. Ze marrazki bizi duen abestia da. Arriketarrak. Norena? Arriketarrak. Bai. Bai. Flintstones! Bilba! Oso, ondo! Hey! Ni super beti sali nintzen. Pablo eta Beti. Beti? Bai. Da Bilma? Pablo... Bilba! Zaten zuten. Bueno, markatu Oso audio ondo. teknikariei. Urtzi Iban, Eskatuko dugu. askatuko Aupa. duzue? Saiatu. Pedroren ahotsarekin? Ez. Ez que, hainbeste... Saiatu nahi baduzu, Ez. Bueno, Bueno, trumoiotxa baino urrutiago, iristen da fama txarra. zuzena da? Komodina! Hau da zuen Urtzi Iban! Lehenengo komodina eskuratuta, bikain! Komodina, ja, badu, bikote honek. Beste lotura bat eginda. Txalo bero bat mesedez, transizio bat. Bai, mesedez. Bueno, aldu jarraitu, Bai, Aldu bai. jarraitu. Barkatu. Lore Maia, bigarren eskua. Eta seguna izango da eskua, aprobetxatu, komodin hori lortzeko, aholkua atxotitz formatuan diegu. Nola jarraitzen du abestiak? Dudu ran, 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 liro, lari, la, tralola, rola, xuba, xuba, ba. Wow. Xuba, xubaba. Errebotea. Dudu, ran. Oso behiroit. Dudu ran, ran, ran. Oso ondo? Oso ondo? Denak abestu dituzu ondo aukera guztiak eta rudan denak ziren honak. Ran. Hace festa. Erran, roberra? Baita ere? Dudu ran. Ita oso ondo, Lore Amaia, bai jarraitu egingo dugu. Nondu jatorria jogak? Indian, Japonian, Tailandian, Nepalen. India. Indian. Oso ondo. Zuentzat. Aurrera guaz. Noiz loratzen dira guzti loreak? Udan, udaberrian, udazkenean, neguan. Udan. Oso ondo, neskak. Udan, dan. Kendu abestia, zuentzat. Askatzeko aukera ere bai, Balagundu egin gotzut. Antxon, nola jarraitzen du kantuak besti burutik entzeko? Ja. Zure etxean, beti etxean, gure etxean, espetxean. Geure etxean. Sondo, Linton Town. Bai. Aurrera guez, neskak? Nola esaten da, izoztuta aretxabaletan, garragantatuta, izazkilatuta, frakalantatuta, otzituta. Bikote? Otzituta. Errebotea, Izazkilatuta. beste errebote bat. Garragantatuta. Zuzena da. Vale. Askatzeko aukera? Bai, Iban? Eskatu ingo dugu. Tearekin, bai, Bai. Bat izatea hobea da biren esperantza baino. Bi komodinen esperantza, Aupa. begira. Bigarren komodina Urtziban. Bat bazuten, Ondo. esperantzare bai, eta bigarren ere iritsi da. Tuiz Bikain. Maialen,
Aholku oso onak, Bai. Psikologo saldatu behar genuen, ez da? Egia esan, bai. Tristatzen gaituelako, Bai. eskuari esker ez dugu behar, beste zer. Miluzek terapia egiteko ere balio du, Erne. Itoitz, Maialen, Bai. komodintxo bat. Hartuko genuke. Bai, gustoa. Puntu batzuk ere bai. Baita. Horretarako, zuen esalditxo hau. Lo egin behar dela aldarrikatzen du atxotitzonek ere. Beste atxotitz bat. Nola esaten zaio tripari, maila bian, sabeltia, silbota, tripota edo sabelea. Sabelea. Sabelea, ez? Tripota. Tripota. Ez da? Bai, Sabeltia. Sabeltia? Silbota da. Silbota, Horita da, gu erabiltzen du. Bai, gure buruari referentzia egiteko. Hurrengoa. Nola jarraitzen du ibilbideiren abestiak, entzun? Bihar kantatu ezin gaukatu nauzu, zara naiz gara. Mienti soilik izara, gaukatu nauzu. Venga, kantate. Guztiok gara, auskorrak gara, gudenok gara, orain bat gara. Orain bat gara. Orain bat gara. Baita! Ze ona. Oso ondo. Ze bonita Erre. bestia, Aurrera ingo dugu bikote? Bai. Ze urtetan ireki zituen ateak Bekek? 1988an, 2000 urtean, 2002an edo 2004an? 2002. Ez. 2004. 2004? Bai, Bai. Askatzeko aukera ere, bai. Goiz da oraindik, ezta? Itoitz Maialen, zuekin aurrera. Bertsoaren arabera, baratzeko pikuak, zenbat sortzen ditu? 2, 3, 4 edo 5? 3. Baratzeko pikuak, 3 urten ditu. Neska mutiltzaliak, bai. oso ondo. Aurrera ingo dugu? Bai. Bai. Zein talde ikasten zuen kantu bat, honela. Wow. Badakizue? EH Sukarra. Bai, ez da? Gurekin batera, kriston martxa CH Sukarra. Eta Bitu, nire bizitzako lehenengo gau pasie. Bai? EH Sukarra ikusten. Bai. Eta gerora, Ta- Zer egira batzuk. Itoiz Maialen? Aurrera. Bai, aurrera? Bueno, Bai. puntuak oman izazigu, segi. Zenbat urtegi daude Gipuzkoan, 2, 5, 10 edo 7? Zazpi. 7? Hau pasuek. Eta asmatu. I, Lo egin behar dela aldarrikatzen duen atxotitz bat hemen. Komodina bai, baina puntuak ere jokoan jarraitzen dute. Puntuek ere. Zein dugu? Segi. Aurrera. Zenbat zentimetro neurtu ditzake munduko tximeleta handienak? 6, 11, 21 edo 30. 31. Bai? Handiena wow, bat, pentsa? Ze tximeleta zarra, Buf, Zapolita hori, ze beldur, ez. Bai. Eta puntu gehiago, markagailua gora egin du. Askatuko dago. Askatzen saiatuko zarete? Ia Bai. ba. Ohera berandu eta goiz jaiki, ezin da horrela luzaro bizi. Zarla gure bizitza hori. Bai, oso ondo! Komodina! Itoitz Maialen hau pasuek. Ba, markagailuak adi danok, onela ditugu momentu zein da zuzunaren aurretik. 100 puntu! Urtzik eta Ibanek eta bit komodin. Lore Amaia 580 puntu, 340. Itoitz Maialen eta komodin bat. Puntuetan aldea, baina komodinetan aldea beba, iara belgarriak diren, hemen puntutxuak bildu behar ditugu. Urtziban, 11 kontzeptu, 8 zuzen eta hoiek asmatu behar ditugu. Gazta motak, lehenengo errondan eskatuko duguna. Brassard, Gruyère, Serrat, Danablu, Erronkari, Gordez, Libarot, Gouda, Idiazabal, Manx, Stilton. Gazta mota bat. Idiazabal. Gurea, noski. Lore Amaia. Erronkari. Erronkari. Haure bai. Itoitz Maialen. Gouda. Gouda. Osanda? Gouda hiriaren omenez. Gusteta ez da Arama ufine. izana. Bai. Urtziban. Gruyère. Zuloak eta hori. Lore Amaia.
Gordes. Gordes. Ba, ez, Frantziako herri baten izena da, baina ez dute gaztarik izen horrekin saltzen. Itoitz, Maialen. Stilton. Stilton. Osondo. Ingalaterrako gazta. Urtziban. Komodina. Komodina, erabiliko dugu. Erantzun zuzen bat. Emango dizuegu, trukean. Libarot, Normandian ekoizten den gazta. 2 eta 2, Itoitz, Maialen. 2 eta 2. Bota aukera bat, komodina ez dizut eskatuko? Edo bai? Komodina. Komodina. Serrat, Katalunian ekoizten den gazta biguna agertu du komodinak. Eta esku-eskura jarri dugu, Urtziban. Komodina. Komodina erabiliko dugu. Eta honekin Dana Blue Danimarkako gazta, eta 150 puntu zuentzat. Ba, komodin gabe egiteko ariketa, emetik aurrerako guztia. Lore Amaia, momentuz, aurretik, puntuei dagokienez. Korrika lasterketak. Zeintzuk diren jakin nahi dugu. Salome Campos, Kalamua Barinaga, Blan, Bizikrosa, Arrasateko Enduro, Zizurkil Gaua, Hiru Hondartzak, Zaila Herri, Josetxo Imaz Memoriala, Beobia Donostia, Zarautz, Bihotzekin. Korrika, lasterketen izenak, bota bat. Beobia Donostia. Beobia Donostia. Gipuzkoako ezagunena. Itoitz, Maialen. Hiru hondartzak. Hiru Hondartzak. Hore Donostian. Urtziban. Bizikrosa. Bizikrosa. Urgulen egiten da. Neskak. Zizurkil Gau. Zizurkil Gau. Zizurkilen eta gau ez, noski. Itoitz, Maialen. Josetxo Imaz Memoriala. Bai horixe, bide batez, bere semea, Imaz jauna gure artezlea da. Txalo bero bat, mesedez. Berak eskatutako txaloa. Urtziban. Zaila herri, esango dugu. Zaila Herri. Aurre eta helduentzako proba. Akatzeko hor jarraitzen dute, 2 zuzen oraindik. Lore Amaia. Zarautz Bihotzekin. Zarautz Bihotzekin. Lasterketa solidario hau. Itoitz, Maialen azkeneko zuzena asmatu eta 150 urrezko puntu zuentzat. Salome Campos. Salome Campos. Bermeon egiten den igeriketa proba dago. Urtziban. 150, urrezko 150 puntu jokoan. Kalamua Barinaga. Kalamua Barinaga. Osondo. Bikain, jetxiera proba, 150 puntu. Igo dira markagailura. Arnaz hartzeko modua. Wow. Gure veteranoentzat, Itoitz, Maialen eutxi, 3. taulari. Espezialitate medikoak. Dentologia, mikologia, pomologia, nefrologia, neumologia, immunologia, reumatologia, tokologia, hematologia, angiologia, urologia. Hematologia. Osondo. Odolaren gaixotasunak eta aztertzen ditu. Urtziban. Urologia. Gernu aparatua. Neumologia. Ze presiño, Lore? Bai, arnaz aparatua kasunetan. Itoitz, Maialen. Espezialitate medikoak nahi ditugu. Reumatologia. Lokomozio aparatuarekin lotutako gaixotasunak. Urtziban. Nefrologia. Iltzurruna, kasu honetan. Lore Amaia. Angiologia. Zirkulazio sistemako odiak azertzen ditu honek. 2 zuzen, Itoitz, Maialen. Inmunologia. Oso ondo. Urtziban. Tokologia. Bale. Emakumearen aurdunaldia zarturatzen da, 150 puntu. Oso ondo.
arrantzatu dituzte puntuak, eta honela geratu dira markagailuak 850 Urtzik eta Ibanek azkenien, 580 nahiko izan da, Lore eta Maia, ez dugu punturik lortu Itoitz Maialen eta 340 puntu. Lastima! Gure lehen guzuak, Usurbil Lasartetik etorri, nabaritu da momenturen batean, lehenbiziko aldi hori, komodinak eta kudeatzerako garaian. Zena izan da, alere lan oso fina egin duzu. Ez du gustora ditu zarete? Bai, oso guztua. Bai, aukeran... Gehiago guztuago, baino. genuke. Hauxe da. Ez dakiguna da, horrela familiak segida izan dezan, lehen guzu bazkarian... Zema lehen guzu zari, Amairu. Amairu! Epa, Datozela epa. beste bi hurrengoan, ez da? Zango jo. Deialdia luzatuko diegu? Bai, venga, etorri. Bi izen, nahi duzu egia, zuzenean bota? Alexet Andoni. Alexet Andoni, entzun! Zeuen zain gauz. Etorri biluzera! Itoitz Maialen eskerrik asko hurbiltzi horren, eta musio handi bat. Apa zuek! Aze final aurrekoa. Jan Andreok, begiratu ondo, Urtzi eta Iban, Lore eta Amaia hementxe aurrez aurre bi bikote, jarraian bi egunetan, zakua irabazetik erantzun zuzen bakarrera geratu diren bi talde. Biak onak, alegia. Hemen txarrik ez dago bat ere, baina sokak beti alde batera edo bestera egingo du. Kasu honetan, Lore eta Amaia, zuek sailkatu zarete puntu gutxiagorekin, beraz zuek erantzuten lehenbizikoak izango zarete. Bi bikoteak prest, hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Ze ikuskizun mota egiten da Parisko Moulin Rougen? Kabareta. Kabareta, zuzen. Zein da Hawaiko hiririk jendetsuena? Zuzen. Zein urtetan sortu zen ChatGPT-a? 2006an. 2022an. Jarraitua bestia. Iluntzean, uraren ertzean, errainu. Baten argia. Zuzen. Zein da Igotz Mendez abeslariaren izen artistikoa? Paso. Igotz Jofe. Zenbat egun ditu abuztuak? 31, zuzen. Zein arkitektok diseinatu zuen Deustuko Unibertsitateko liburutegi berria? Paso. Moneok, zein da edo zer da Ilunabarraren kontrakoa? Egun sentia. Bikain, nongo presidentea da egun Daniel Ortega? Nikaraguakoa. Zuzen, zein da sexu lizunkeriak adierazteko erabiltzen den kolorea? La Rosa. Berdea, zein arkitektura estilokoa da Azpeitiko Loiolako santutegia? Gotikoa. Barrokoa, nola deitzen zaio ilargia bere osotasunean ikusten dugun faseari? Betea. Ilargi betea. Zein izan zen lehen emakume katedraduna Parisko Unibertsitatean? Simon de Beauvoir. Marie Curie, nola du izena Pierre Slafitek sortu eta Ipar Euskal Herriko berriak zabaltzen dituen astekariak? Paso. Herria, zein kiroletan aritzen da Irene Paredes? Futbolean. Bikain, zein greziar jainkori eskainitako erakusketa dago Erromako Koliseoan? Zeus. Eros, nola izango litzateke zenbaki erromatarretan 1500? MD. Bikain, zein da emakumeak ezkontzeko legezko gutxieneko adina Indonesian? 10 urte. 19, zein aktorek eman dio bizia Irati pertsonaiari Irati filmean? Edurne Azkaratek. Zuzen, nork aurkezten du Gazteako B aldea saioa? Paso. Julen Idigorasek, 80tik gora sudoku klasikoak zenbat laukitxo ditu? Paso. 81, nola esaten zaio pistatxoaren zuaitzari? Ai! Iretxira! Upa! Milimetro bat! Milimetro bat, neskak! Upa! Lore Amaia, baina zezokatire ikusten dugun. Azken aldizen. Bai. Oso ondo ez da, neskak? Bai. Ufa! Azkan nien, neu arnazabarik, eta ez nau ezer egiten, zebei begiren hau. Bueno, ezagutxi, Hau begira gote ezagutxi, Zemauz, neskak? Ondo. Bigarren nien ondo, finalik ez dugu egingo, baina gustora? Aurrera. Bai, oso gustora. Gurekin jarraitzeko gogoaz? Bai. Zegoen zain, Bikote, egongo gara, mila hau esker. pasuek. Obrigado. Animo. Sokatira estua ikusi dugu, nola ba bestela, ez da? Alako lehiakidekin alako sokatirak ateratzen dira. Urtzi Iban, gaur zuek garaile hori bai, Gaur bai. Lasetasun pixka bat hartu dugu, sokaren erdigunea beste aldera iristen ikusitakoan. Hori bai. Eta horret ere aktibatu ditugu indarrak, zaguaren bila joan nahi genukelako. Publikoaren laguntzaz, Aupa Bilbo, Urretxindorra ikastola! Hau pasuek! Eta zakuaren bila, zakuan zer bilatu badagoelako. Erne, gaur jokoan baititugu, 29.000 eta 50 euro! Ez dakit honan miluzen iretzat, Azken aldean oso urduri. Tensio gehiegi. Momentu honetan urtzi Iban zer esan zuek. Hori da. Bai. 29.000 eurorekin jokoan. Lehiakideak baino atletak ematen duzue. Bai, ez da Bai.
Bueno, mundialen bat ikusitakoa, igual, olimpiaden bat, baina... Bale, Urtzi, olimpiadarik ez, baina mundialak bai. Adi, Urtziban, hauetatik zeintzuk irabazi dituzte gutxienez munduko 5 atletismo txapelketa. Denbora. Alison Felix. Ezequiel Kenboy. Valerie Adams. Yelena Isinbayeva. Mohamed Farah. Farak, bere bai, 5 ez dakit, baina. Sergei Burka. Marita Koch. Carl Lewis. Nion mundiala. Martin Fis. Martifitzek ez. Tirunes Dibaba. Izena ezaguna bai. Kenenisa Bekele. Egiaztatu egingo dugu. 100, 200 eta horiek bat izan, no? Hiru akats. Poliki. Venga. Ez, Bekele. Bekele ez. Maritako, jaldako. Venga. Hiru akats. Igual bat ondo zioken hastiaz. Principal zera jarriko izkia. Vale, eta hain, Valeria Adams horretako dago. Eta, Kenboy, venga. Hiru akats. Ez daukagu, egiaztapen gehiago. Jarri. Alison Felix horretako dago. Vale? Epa. Hola, ja bat egin dugu, bueno, 2. Eta Maritako pasako dugu. Lehen aldatu diago, Mofanak 5 eukiko ditu, porque Mofana ez de 10.000 taua. Osa, eta horiek 10.000-akuak eta azkenean hori mundialean batek, esan egiet ez dira. En segundoak. Kele bera ere, 5. Zagiet, esan egiet ez dela. Azken aldaketak egin ditugu. Eta denbora agortu da. Urtziban, urrezko galdera. 11 kirolari hauetako zeintzuk dira adinez 2 nagusienak denbora. Sergei Bubka izango du bat, ez da? Hostia, espandikoa, Lewis. Hostia, Valeria Adams, ni puta idea. Nik Bubka bai esango nik. Bia, Lewis zarra, Bubka baina, ez? Bai? 10 segundo, Ba, Bubka eta Lewis. Eta Valeria Adams? Vale, Lewis eta Adams, ora. Urtziban, lanak amaitu ditugu, behintzat. Zemuz? Bueno, izanak ezagun bai 5 mundial dauzkaten, ba... 5. Igual bai eta igual ez. Sergei Bubka. Bai? 6 urrezko domina irabazi zituen berak. Kenenisa Bekele. Bai? 1983 eta 2003 urteen artean 5 urre irabazi zituen munduko atletismo txapelketan eta txapeldun handia da crossean ere. Tirunes Dibaba. Bai. Honek ere beste 5 munduko txapelketa baititu Etiopiarra, baietz egiten duzu buruarekin ezagunak. Mundialei buruz galdezkari gara olimpiadetan bitu hau bai gogoratzen du nik, Carl Lewis. Mundialak, 5, gutxienez, zuzena da. 8 ditu berak mundialetan. Olimpiar jokoetan 9, segulako, nagusitasuna. 100 euro. Martin Fis, ez. Zuzena da? 95eko munduko txapelketa irabazi zuen, Gasteiztarrak Göteborgen maratoian. Horixe. Yelena Isinbayeva. Ezagutzen duzua? Bai? Bertika, jauzilaria. Baiezko eremuan. Zuzena da? Ez! Ez ezkoan. Lastima! Elena Isinbayebak
errekorrak badituelako, baina 3 urre mundialetan, Mohamed Farah ere gaizki kokatuta izan dugu, 6 urre irabazitakoa baita bera, Marita Koch ere okerreko lekuan, 3 urrezko dominarekin, Alison Felixek 14 ditu, munduko txapelketetan urre gehien lortutakoa bera, hortik aurrera Ezekiel Kenboy, Valeria Adams, eta Isin Baieba, esan bezala, 5 urrezko dominarik gabe. Urtziban, azken aldaketak, ez dira, zuzenak izan, 125 euro momentuz, baina urrezko galderaren erantzun zuzena eman da, 1000 euro, zuentzat. 11 kirolari hauetako, zeintzuk dira adinez, 2 nagusienak, galdetu dugu, zarrenak nortzuk diren. Carl Luis. Zuzena da? Oso ondo, 1961 uztailaren batekoa da, 62 urte ditu berak. Valeria Adams. Zaharrenen lekuan egon da, 1000 euro. Urtziban? Erantzun zuzena da? Marita Koch zen 66 urterekin bigarren zarrena. Eta atletismo bezalaxe gauza osoan zehar izerdi mordo bat bota dugu. Fruitu modura 125 euro. Zuena ira, Urtziban eta horrengoan gehiago noski. Zen ilustratradiek danari buruz dakitena gainera. Horrelako gustatzen zaizkigu, zeuen monokoek, eskerrik asko erratiaren.